Hau txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Goazen hastera! Aimar, emoten du ilargian zaudela. Bai, oso aspertuta nagoelako. Eta zer egin aldugu ez egoteko hain aspertuta? Agian, astronautei buruz hitz egin aldugu. Osi ideia ona. Suerte daukagu. Hugo, Dafnek eta Loi astronauten bati egindako elkarrizketa batekin datoz gaur. Hemen gaude Jeremy Bostonekin elkarrizketa egiteko. Hasiko gara, txikitatik nahi zenuen astronauta izatea. Konturatu nintzen unibertsitatean astronauta esan nahi nuela. Errusiarrek Sputnik 2 zuten lehen satelitea eta espaziora bidali zuten. Dagoeneko unibertsitatean Yuri Gagarin espaziora joan zen eta orduan erabaki nuen benetan. Astronauta esan nahi nuen. Zen konplexua da astronauta bihurtzea? Hautatzen ari ziren astronauta gehienak itsas armadakoak ziren. Horrek nire aukerak areagotu zituen. Beraz, behin unibertsitatean ingeniaritza titulua amaituta armadan sartu nintzen. Orduan eskaera egin nuenean 80.000 eskatzaile zeuden NASArako. Nola zen transbordadorea pilotatzea? Oso makina konplikatua zen, pilotu guztiak proba asko izan genituen transbordadorea lurreratzeko aukera bakarra zegoelako. Zer sentitu zenuen espazioa heldu zinen lehen aldia? Nire ametsetako bat azkenean erreala bihurtzen ari zela. Denek bizi beharko luketen zerbait da, zure pentsamoldea aldatzen du. Nolakoa da espazioa? Espazio huts ia perfektua da, airerik gabekoa. Niretzat paraiso ederra da. Zer sentitzen da gure planeta txikia espaziotik ikustea? Inoiz nekatzen ez zaren ikusmena da. Lurra oso planeta ederra eta zoragarria da eta badirudi espazio hegaldi berri bakoitzean lehen ikusi gabeko zerbait ikusten duzula. Zer jaten dute astronautek? Gure janaria poltsetan sartuta dago. Poltsa horietan sartu ezin bada ezin dugu eraman eta jan. Ez da gozo, baina jan alda. Eskerrik asko gaur parte hartu duten lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.